Hemendik aurrera, Gipuzkoak badu ezagutza eta jakintza historikoa eta ondareari dagokion hori kontsultatu alizateko modu aberats eta berri bat. Museo berri bat baitu. Honako honetan, web orrialdeeran datorkiguna. Gipuzkoako Foru Aldundiaren ondare sailak legealdiaren hasieran museoaren plana aurrera eroatea hartu zuen erronka gisa. Plan horrek zutabe fisikoak zituen eta gordailua horren adierazpen gorena eta bestetik baita zutabe virtualak ere. Zutabe batzuk fisikoak eta beste batzuk virtualak. Eta gaur zutabe virtual hori erakustera, jakinaraztera gatoz. Zutabe virtual horretan astean bertan aurkeztu duten proiektua da nagusi. Hain zuzen ere, horrela beraz daukagu gaur museo virtuala. Gipuzkoa Geroztik izena ipini dioguna, baina azken batetan Gipuzkoako historia, Gipuzkoako museoa. 2.0 filosofiaren barruan eta museo planaren plangintza orokor horretan zutabe nagusienetako bat. Gipuzkoa Geroztik atariak iragana ezagutzeko aukera eta oraina hausnarketa egiteko bidea eskaintzen digu, bide batez, herritarren parte hartzea ere bultzatuz. Izan ere herritarrok editore lanak ere egin ditzakegu informazioa gehituz. Egitasmoa Foru Aldundiaren Gipuzkoa 2.0 programaren baitan kokatzen da. Plataforma honen helburua gure edukiak gizarteratzea zen, gure ondarea ezagutaraztea eta horretarako nahi izan genuen plataforma bat egin. Plataforma bat nun bai gure edukiak eta gainontzeko herrietako erakundeen edukiak txertatzen ziren eta bide ematen zuena 2.0 filosofian txertatuz danak ere eta produktu ontara sartzen zenak interaktuatzeko. Bera ere editore bihurtzeko eta bere informazioa, bere jakituria ere txertatzeko produktu ontan. Web orrialdean aurkituko ditugu 60 ikusentzunezkotik gora eta 300 irudi desberdin baino gehiago, horien artean bideoak eta hiru dimentsiotako edukiak. Horiek nola ez, testuaz osatzen dira, baina esan behar da, bisualki oso indartsua den web orria dela Gipuzkoa Geroztik. Bilatu dena da, errekurso gehienak oso bisualak izateko, testoa egon badago, ala behar duelako, testoaren bidez finkatzen direlako ideia nagusiak, baina bai bilatu da ikonografia aldetik, bideoen aldetik eta errekursoen aldetik aleik eta bisualena eta aleik eta deigarriena eta erabilgarriena izatea. Gaiak kronologikoki edo gaiari dagokionez daude sailkatuta. Badago gainera altxorrak izeneko atal bat eta baita erakusketa iraunkorra ere. Gipuzkoako museotako hainbat eduki dira bertan jasotzen direnak eta loturak egiten dira bestelako webgune interesgarriekin. Atalei dagokienez, iraganari begira, erakusketa iraunkorra litzatekena eta egungo begiradak dira sakonenak. Gero, atal ludikoagoak eskaintzen ditu weborriak. Gaztetxoei zuzendutako jostatu eta ikasi atalaren bitartez. Foru Aldundian web atari hau gizarte guztiarentzat interesgarria dela uste dute, hori bai, interes berezia duela ikaskuntzari dagokionez. Gipuzkoa Geroztik Foru Aldundiaren ekimena da, baina erakunde pribatuen, ikerlarien, akademikoen eta Gipuzkoako beste hainbaten laguntza izan du. Elkarlanerako produktua da, elkarlanerako abia puntua ere izan du, ez delako bakarrik aldundiak egindako produktu bat, hemen hau egiteko jende askok parte hartu du, erakunde askok lagundu dute, hortaz bai esan dezakegu izan dela proiektu amankomun bat, azitzen joan dana, eta oraindik ere, azken finean dana eskema bat, hau aziz eta azizkun daiteken etengabeko azkuntza izan dezake, bai eduki dagokienez, bai jendearen ekarpenei dagokionez. Gipuzkoako historia modu erraz eta ludikoan ezagutzeko modu bikaina da Gipuzkoa Geroztik beraz. Hor dago sarean guztion eskuragarri gure historiaren zati garrantzitsu bat. Gogoan izan, irubebikoitza.gipuzkoamuseovirtuala.net.
Virtuala zergaitik? Ba, virtuala iritzen zaigulako gaur egungo gizarteak bereziki edaten duela edo interneterako joera duela ezagutza bilatzeko, ez? Eta honekin nahi genuen nolabaiteko Gipuzkoako ondarearen ezagutza bultzatu jendeari, jendeak badauka blogak, historiari buruzko blogak daude, parte hartzeko hainbat erakustleio badaude, eta iruditzen zitzaigun hemen ematen dan baliabidea ba ikaragarria dela horrelako ezagutza nahia edo parte hartzen nahia daukan jendeak ba, parte hartu dezan eta ekarpenak egin ditzan.